Ni agorratzen naiz, gerra 18 julio unian, nituen 12 urte. Zaldillo mendik eta nola tirokata hasi zian, orduan behaiz korrika aldin ementzun. Hor zauden trintxera batzuk gainak. Hementxe daude. Hor dago gorriz margotuta, arrasto bat, eta hor beste pare bat gutxinez. Eta horieko mendia fusilaketen balen arrastoak edo. Eta askotan esatezun jo gorputza azaldutea azalkituko. Barranko batean, nun ote da, ez? Beitu, hemen lehoke duela gutxi atera den gorpu bat. Ez denei pentsatu ere pasako zituzten guztiak, ez? Berak eta pentsatzen goikotxean emazteak berdin, alargunak berdin. Eta ezan fetxa batean bukatu. Azkenean ondorengo diktadura eta posgerra guztian zehar mantendu dian gauzak izan dira. Pasatu zazue horria, ja. Eta gure erantzuna beti izaten da, guk ere bat zeukeu gogua horria pasatzeko, baina irakurri ondoren. Horria txuria baldin badago, hor ez dago ezer irakurtzerik, horrieri irakurri beharra daukagu, eta irakurtzeko ondo idatzia egon behar da. Episodio hartan gelditu dela hemen blokeatuta, ez? Pixka da, sanatzen. Gelatuta bezala, denbora. Ja.